Euskadiko Cervixeko minbizia baetzeko programako kide on izenean, ongi etorri bideo informatibo labur honetara. Zuen interesekoa eta gustukoa izatea espero dugu. Bideo honetan, Cervixeko minbiziaren epidemiologia azalduko dugu laburki, baita Cervixeko minbiziarekin eta giza papilomavirusarekin duen lotura ere. Eta gaizotasun hori nola prebenitu azalduko dugu modu orokorrean. Urtero, emakumeen artean sortzi milioitik gora minbizik berri diagnostikatzen dira munduan, horietatik bosteunta irurroge marmila inguru umetoki lepoko minbiziak dira. Munduko rankinean laugarrien tokian dago, bai intzidentziari, bai eriotzako puruari dagokienez, bularreko, koloneta ondesteko eta biriketako minbizien atzetik. Minbizi mota honek nagusiki, diru paleko apaleko eskualdeetan du eragin handiena. Euskadin oso eriotza tasa txikia dauka. Bosasun politikek, herrialde eta lurraldeetan duten eraginari esker da hori posible, eta baek eta da politika horietako bat. Gure lurraldean, eun emakumetik zazpik giza papiloma dute. Baina horietako batzuek bakarrik garatzen dute umetoki lepoko minbizia. Umetokilopopko minbizia, aski arrunta den fenomeno baten, hau da, giza papiloma virusaren infekzioaren komplikazio larria da. Baina ez da bat ere oikoa. Gogoan izan, papiloma virusa larrua salaren edo mukosen kontaktuaren bidez transmititzen dela, eta seksuaren emanak direla kutsatzeko bide nagusia. Hain zuzen ere, munduko seksu transmisiozko infekzio oikoena da, jakina da, Sexualki aktiboak diren emakumeen ehuneko larogei hon horretako virusen batez kutsatuko direla beren bizitzan. Berreundik gora giza papilomavi mota daude. Horietako batzuek, umetoki lepoko epitelioan eragiten dute. Zerbiixean minbizia aurreko lesioak eta minbizia bera garatzeko gaitasun handia daukaten virusei aririzko handiko virus deituko diegu. Aldiz, Zerbixeko minbiziarekin lotuta, egon ezarren lezio onberak sortzen dituztenei, genitaletako garatxoak adibidez, arrisku gutxiko virus deituko diegu. Arrisko handiko virusen artean, amazei eta maz motakoek umetokilepoko minbizien euneko irurogetamar sortzen dituzte. Arrisku gutxikoen artean berriz, zei eta maikan motakoek genitaletako garatxoen euneko larrogetamar sortzen dituzte. Umetokilepoko minbiziak normalean, amar urte baino gehiago behar ditu garatzeko. Beraz, hauteman tratatu eta sendatzeko epeluseak dago. Minbizi mota hori sortzeko, aurretik, arrisku handiko papilomavirus infekzio bat eduki beharra dago. Horrez gain, infekzio horrek luzeio iraun eta garatu egin behar du. Lehenengo, minbizi aurreko lezio bihurtu eta gero minbizi. Oroar, infekzio horiek ez dute sintomarik izaten. Beraz, oarkabean igarotzen dira. Kasuen euneko txiki batean ordea, infekzioak luze irauten duenean, umetoki lepoko zeluletan aldaketak eragin ditzake eta minbizi bilaka daiteke. Kasu gehienetan, papilomavirus infekzioa berez zendatzen da. Prozesu horrek zenbait urte iraun dezake, beraz, emakume gehienek arriskurik ez duen infekzio iragankor bat izaten dute. Azkenean, emakumearen immunitate sistemak erabat deusestatzen duelako papiloma virusa. Gaur egun, ez dago infekzio horretarako tratamendurik. Beraz, prebentzioa oso garrantzitsua da. Lau ataletan banatuko dugu prebentzioa. Lehenik, preservatiboa erabiltzea. Bigarrenik, txertatzea. Irugarrenik, infekzioaren iraunkortasuna murriztea. Eta laugarrenik, sede populazioaren baeketa. Lehenengo atala, Preservatiboa erabiltzea. Preservatiboa ondo erabiltzeak nabarmen murrizten du gaitza transmititzeko arriskua, baina ez du erabat deus papilomavirusak Papiloma babestuta ez dauden eren muetan eragin dezakeelako. Papiloma virusa duten pertsonen artean, preservatiboa ondo eta aldiro erabiltzeak lesioak garatzeko arriskua gutxitzen du. Gainera, virusa ezabatzen eta lesioekatzera egiten laguntzen du. Bigarren atala, txertatzea. Adituen ustez, amasei eta amasortzi, papiloma virus genotipo onkogenikoak biltzen dituen txertoak, zuzeneko babesa ematen du umetokilepoko minbizia sordezaketen virusen euneko irurogeta marren kontra. Amasortzi hogeta lagurteko emakumeen artean, duen eraginkortasunari dagokionez, Australian argitaratu diren emaitzen arabera, umetokilepoko infekzioak euneko irurogetamairu murrizten dira. Gaur egun, txertono nabar lente berria eman da euneko loraroetamar jaiztea espero da. Hirugarren atala, infekzioaren iraunkortasuna murriztea. Birusak irauteko eta minbizi bihurtzeko arrisku faktoreak argi zehaztuta badaude ere, kofaktore batzuen evidentziak garbi daude. Horiek, iru kategorietan bil daitezke ingurumenko faktoreak, biralak eta pertsonarenak. Ingurumen faktoren artean honako hauek daude. Tabakoa erretzea, aotiko antisorgaiuak luzaroan erabiltzea, sexu transmisiozko beste gaixotasun batzuekin parekotasun handia eta koinfekzioa izatea. Kofaktore biralei dagokienez, papilomavirus mota jakin batzuen infekzioa, beste papilomavirus mota batzuen koinfekzioa, eta karga birikoa, besteak beste. Eta pertsonari dagokionez, haren hormona endogenoak, faktore genetikoak, eta erantzun imun, immunologikoarekin lotutako beste faktore batzuk. Laugarren atala, baeketa. Baeketa prebentzioari begira egiten den osasun publikoko ekimen bat da. Bada, pertsona asintomatikoei aurretik baliostatutako test bat egiten zaie, gaixotasun jatkin batek eragiten dituen eriotzak murrizteko. Osakidetzak, hogeta urte baino gehiago darama, baek eta hori egiten modu oportunistan. Baina zenbait kalkuluren arabera, diagnostikatutako zerbikzeko neoplazien euneko irurogei baino gehiago, aurretiko baeketarik izan ez duten edo baeketa dezegokia izan duten emakumeen artean gertatzen dira. Sede populazioaren baek eta antolatu bat egitea, baek eta oportunista egitea baino eraginkorragoa da kostuari dagokionez. Beraz, umetoki epoko minbiziaren kasuan, sede populazioaren baek eta politika bat ezartzea lehen da Euskadin, eta ia da egiten da. da. Osasun zaiaren Euskadiko 2008-2008 aldirako onkologia planaren bat da Umetokile epoko minbiziaren baek eta programa bat ezartzea sede populazioaren zat. Eta ala, gaur egungo programa oportunista sede populazioaren tzako programa bihurtzea. Sede populazioarako programa hori deba barrenan abiatu zen, 2008ko ekainean pilotajea eginda. Horren ondoren, gainerako ezietara edatuko da. Programak bost urteko epean pizkanaka sede populazio osoa bilduko du. Hogeta bost urtetik iruro bost urtera bitarteko emakumeak dira sede populazioa. Baeketako lehenengo proba azterketa zitologikoa da. Hogeta bost urtetik hogeta malaura bitarteko emakumeen kasuan. Arrizku handiko papilomavirusa hautematea berriz, hogeta ma urtetik iruro bostera bitartekoen artean. Gutxienez, bost horietan programako bi ereduak mantenduko dira. Hau da, alde batetik gaur egungo programa oportunista antolatua. Emakumea, bere arreta komunitarioko sendagile edo erizainak, emaginak edo ginekologoak bideratuta joaten da. Beraz, beharrezkoa da eta oso garrantzitsua da lehen baiako arretako profesionalek baeketa probarik egine ez duten emakumeei erreferentziazko emaginaren gana joateko eskatzea. Beste aldetik, biztanleriarentzako programa egongo da martxan. Koordinazio zentroak gutun baten bidez proposatuko dio emakumeari baeketan parte hartu dezala eta gutunean emaginaren agendako bat emango dio. Bai biztanleriarentzako proposamenak, bai proba guztien emaitzak gutun baten bidez edo telefono deien bidez jasoko dira. Beraz, garrantzitsua da emakumeak osasun zentroan bere harremanetarako datuak eguneratuta edukitzea. Osakidetzako intranetean duzue programari buruzko informazioa guztia.